futbolean erregional mailan denboraldia amaitzen ari da, partidu bakarra falta da denboraldia amaitzeko, eta Tolosak dagoeneko etxean jokatu beharreko azkeneko partidua jokatu du. Larun batean Oiartzun izan zen aurkari eta 2-1 emaitza, 3 puntuak etxean geratu ziren. Unai Etxeberria taldeko kidea hemen dugu partida komentatzen laguntzeko, ongi etorri. Eskerrik asko gomiapenagatik. 2-1, 3 puntuak etxean esan dugu eta 3 puntu garrantzitsu lidertzan zen taldea, lidertzan jarraitzen du eta puntu bakarra falta zaio maila zigotzeko. Ezinbestekoa ziren ez, larun bateko 3 puntuak eta lortu ziren. Bai, oso importante izan etxen iraztea, anetasunak etxen jolastezun azkenan kontra jajetxita don taldea da Orioko, eta egia esan esperantza hondik ezin eugan Orioko bin, da anetasunak iraziko zula entxatzen genunez, iala bezi irazi darra zegoen etxen, eta lortu genuen azkenen. Taldeak presio berezia zeukan, igotzeko beharrezko puntuiek lortzeko, eta zelaian antzeman zen ez presio hori, tentsio hori. Bai, batez ere hasieran notatu zen, beroketan notatzen genuen ez zela partidu beste gunetako partidua. Hortxe, ikusten dugu ez Oiartzun aurreratu zela markagailuan utxeta bateko arekin, eta presio hori antzeman zen, tentsio hori antzeman zen, eta utxegite bat atzean eta gola galtzen hasi zineten. Bai, da esan duzun bezala tentsio edo nerviosismoakin atea ginen partidun, da behiek aukera bat sortu zuen gure utxetikan eta sortu zuen aurre hartzea, markagailun bai. Oiartzun, sailkapenean azpitiz zegoen taldea zen, nolako taldea da Oiartzun ba? Oiartzunek denboraldi hasiera ez zuen oso nauki, baina bigarren bueltan gure kontra jolastu zuenetik, bigarren bueltan partidu bakarra galdu zuen berazubia aiatu arte, eta hoxe talde hona dela nabaritu genuen bai. Hortxe, banako berdinketa, lehenengo zatian Laizter etorri zen, Mariok sartu zuen jokaldi on baten ostean, erdiraketa bikaina da, derrematea buruz ere halakoxea. Taldeak azkar reakzionatu zuen da garrantzitsu izan zen ez, gol hori. Bai, nik uste partiduko klabea edo izan zela, Marion gol hau. Gola jaso etxen eta seitun reakzionatzea oso garrantzitsua izan zen gero partidua nola juntzan ikusteko. Gol politia. Bai, Mario bi area eta ondo aiatzean urdia da eta buruz ondo dijoa eta gol politia sartu zuen bai. Banako horrekin joan zen hurrengo minutuak lehenengo zati horretan, Tolosarrek nahi zuten partiduaren bila joan behar zuten eta hori zelaian antzeman zen ez, pausotxo bat horrela eman zenuten eta bigarren gol horren bila joan zinaten. Bai, hori da ez, behin gola sartu genula, askatu ginen pixka eta nervio kendu genituen gainetik eta horreneko zatien aukera batzuk eukien dituen bigarrena sartzeko. Hor zuten bat eukien genuen eta aukera batzuk izan genituen eta azkenen lortu genuen bigarrena sartzea. Taldeak denboraldi honetan bigarren itzulia bikaina egiten ari da, lehenengo itzulia ona egin ondoren 6 partidu jarraian irabazten ari da. Bat ez dakit irabaztera ohitzen den, baina horrenbeste partidu segidan irabazitakoan berdinketa porrota etorri daitekeela badaki, erraxa alda hori kudeatzen. Bagia esan denboraldi oso nahi dugu, baina hor aste santu horretik ratxa nahiko eskaxagoa izan genuen eta azkenen ratxaka funtzionatzen liga dela esango nuke, galtzen astezeanen kosta egitea irabaztea, irabazten astezeanen kolatu horrek laguntza izu aurrera izan da hortxe, gola. Hortxe, 2-1 hau ere gol bikaina, Bilik sartu zuena, eskuin aldetik jokaldia, erdiraketa bikaina eta errematea ere oso ona, gol ikusgarria. Bai, azken aldein ondo jokatzen egea, denboraldi guztien zehar ondo jokatzen egea eta hemen ikustea atzetikan baloia ateatzen saiatzen gela eta Pablo gozo ondo ateatzen baloia, jokaldi polita ingenun eta Inakiren pasea eta Biliren gola oso ona. Hortxe, erdiraketa bikaina eta errematea zer esanik ez, gola 2-1. 2-1 horrekin talde aurretik jarri zen markagailuan, beste golik ez genuen ikusi partiduan, emaitzak kudeatzen jakin zuen aukerak izan zituen, baina partidua hortxe bizi-bizi egon zen bukera arte. Bai, egia esan eduki genituen aukera batzuk hirugarrena sartzeko, baina ez genuen asmatu. Eta 2-1ekin ezin duzu relajatu inungo momentun, gola sartzeko edozein momentutan berdinketa sartzea zepatelako. Baina egia esan tentsio handia nabaritu genuen, baina ez dut uste peligratzen edo ikusi genuenik gure garaipena atzen edo sartu ginen bukera aldea edo baina arriskua baino gehiago gure tentsioa zela iruditzen zait nahi behintzat. Hurrengo jardunaldia azkeneko izango da, Real Union bisitatu beharko dezute, sailkapenean 3. dagoen taldea, 75 punturekin, zuen baina 5 puntu gutxiagorekin, eta berdinketa behar dezute maila zigotzeko. Nolako partidu aurre ikusten duzue? Bueno, Real Union talde oso da, etxen irazi zigun eta jokalari oso individualki oso jokalari gaztek eta onak dira. Baina gu demostratu dugu urte guztien zehar lider zehatik gehan eta gure itakun geha berdintzea ez geha ateako, irabaztea ateako geha eta gutxinez berdintuta behilortzen.
demoraldi bikaina egiten ari da Tolosako taldea, sailkapenaren goi aldean doa, demoraldi guztian, baina paselarik inda jartza falta zaio, maila zigotzeko, puntu bat behar du, aste berezi izango dela ez pentsatzen dut, entrenamenduetan, psikologikoki, aste berezi dator. Bai, nik uste ala, ja, Tolosa ilotzeko edo gertu ibilia urte askotan zehar, eta aurten aukera oso polita daukau, eta hori ondo bukatzen saietuko geha, bai ondian entrenatzaile, ondian jokalari, guregatik, urtzingatik eta denagatik. Demoraldi oso nahi dugu eta bukaera oso polita ematen lortze duen. Halaxe da bai, Tolosak igoera lortu dezake, 3. mailan jokatu dezake hurrengo urtean, eta hori historikoa litzateke, azkenek urteetan erregional mailan aritu den taldea bai da, 3. mailan aritutakoa, baina handia litzateke ez, gore gotza. Ba, izan deten bezala liga honetan Tolosa nahiko talde fuertea izan da urte askotan zehar, baina playoffak eta horre handia, baina ez dugu lortu igotzea eta larumat honetan bukara hona ematen demoraldia. Hauxe da, larumatiko partiduak eman zuena, Tolosak bi Oiartzun bat, 3 puntu garrantzitsu sailkapenean lidertzen jarritzeko Tolosako taldeak, eta esan dugu bezala, puntu bakarra falta zaio, hurrengo urtean 3. mailan jokatzeko. Unai Etxeberria, zorte hon eta eskerrik asko, hona etortzagatik. Eskerrik asko zuei. Egia esan oso gustoa, demoraldia oso polita izaten nahi da. Gorrare bai, ja pixkat luze egiten nahi zaigu, baina bueno, ratxana, inertzian gaude eta pausotxo bat baizteik etzaigu behatzen, da ekipoa gogokin, animokin dau, eta hurrengo azten puntua iraztea jumarre, baina puntutxo batekin ja helburua gurea da, eta eutxin behar diegu aldan modun. Azken 6 partiduak irabaziteu, ekipoa nabaritzen da kanpo futbolen ja ekipo eginda daula, emaitzaia bakarrik idi etortzen lanan ondorioz, eta pausotxoi geratzen da. Aste honetan ondo entrenatu, eta hainbeste txoiten egian igoera hori gauzatze duen, da Tolosa herri bezalare mezi du ja uste. Ja urte asko pasaie azken igoeratik, eta ja ordua bala uste du denok. Fasierati bagenekin etzigutela hauek ez erroparituko. Ekipo gorra da, bigarren buelta kisto nahi due, partido bakarra galduta eta bagenekin etzala erretxa izango, nahiz eta behaiek ez zuen ezer jokatzen berez. Baina, bueno, hortxe zaila jarri zaigu partidoa, galtzen hasi gara, baina gertatzea zeukan gauziko nena pasatzaigu minutu batean empatatu deula eta bita bateko are seitun sartu deu eta ekipoa gor lasaitu inda, ziren urduri xamarrateaga normalan bezala, grada eta dena beteta zeon jende asko etorri da, baina, bueno, ekipoak eman du berea, eta ondo erantzun dugu, denak oso harro. Hasieran banekigun zaila izango zela, ze Oiartzun beti kristongo ditu partidua jolasteko, eta rivalia dago. Espero genuen bai gure bila bai etortzea, baina gure bai bereien bila kumea partidua. Puntua behar deu, zaila izango partida, Erreal Unionen kontra, 3. postun dagoena, eta oraindik behai bai dute igoera fasoi jolasteko aukera, anitasunak galtzen balin badu. Eta bueno, area jongo geha, eta ez geha konformatuko puntu batekin, 3 puntu mila jongo geha. Helburua ez dakit, baina bai dezula jotzea. Eta gero, hasieran ondo 6 partido jarri irabazi genitun, eta hor goran jarri ginen, eta esan genuen, bukaera arte, goran jarraitze dugu, eta zorte aukitzen, nahiz eta zorte aukide bai, ondo egitea jolasten. Oso jende gaztea, baina ona, individualki oso ekipo ona, igual kategoriko gena, baina gazte dukitzea bai, agian presio, partido mota bai jolasteko presioa igual ez dakiten doa jasaten, eta gu behintzat pixka bat ohituta gaude nahiz eta gazteak izan, ohituta gaude partido mota bai jolasteko. Partido ez egizangoa.